Basauriko hauteskundeetan, ikusi ditugu zer nolako emaitzak eukin ditugu alderdi guztiak. Agerian geratu da, ez? Alde batetik EH Bildu mantendu dela eta igo egin dela. Eta beste alderdiak, era batera edo bestera, era batera edo bestera ez, galdu egin ditugu puntu batzuk edo behintzat boska batzuk, baina egia da gero orokorrean baloratzen badugu, ikusten dugu bederatzi zinegotzi atara dugula, EH Bilduk bat gehiago atara hau eta besteak mantendu egin direzela. Alde horretatik ikusten dugu baita ere, orokortasun horretan eta batuketa guztia eginda, gure gestioa nik uste dute indartsu mantentzen dela, ikusi da, nire ustez behintzat 4 urte hauetan gestioan gagozanok edo gobernu taldean gagozanok, beti desgaste bat eukiten dugula, ez dute azaldu behar, zelako legealdi hasiera eukin gendun, nik uste dut nota onarekin amaitu gendun urten ginen pandemiatik, gero inflazioa dela, kontratazioetan arazoak eukin ditugu zen basal neurrioekin eta berriz atera behar izan ditugu zen proiektu asko, eta horrek atzeratu egin dira. Eta baina orokorrean esan aldugu, irten garela, aurkeztu gara hauteskundeetara eta hauteskundeetatik urten garela nik uste dut nota on bategaz. Konparaketa egiten badugu, gure zinegotziak edo gure datuak dira hurrengo talde bien batuketaren bardinak, orduan hori indartzo jartzen digu eta indarrekin jarraitzeko eta gogoekin jarraitzeko hurrengo proiektuak aurrera eroateko legealdi honetan eta alden neurrian edo behintzat holan ikusten badugu guztion artean gobernatzeko indarrekin. Alderdiak hasiko da hitz egiten hori beste alderdien arduradunekin eta ideia da beste alderdiekin hitz egitea. Horrengo legealdian alderdi sozialisteekin gobernatzen ibili gara eta hori bai kontutan ekin badugula, baina momentuz apur bat hausnarketa hori egiten ari garela, hau da, hauteskundean hausnarketa egiten ari garela eta ikusten zelan kokatzen garan, baina ideia da egun honetan beste alderdikin hitz egitea, baina esan dudan moduan hori alderdia, ez alkate moduan, baiz eta nire alderdia hasiko da harremanetan beste alderdi politikoekin. Konfidantza mantendu dugula eta mantentze horretan indartzu jartzen gaitu eta itxaropentsu aurrengo legealdia aurre egiteko eta nik uste dut oraindik legealdi normala kakoetan artean, normala izaten bada, nik uste dute badaukaguzula hor proiektuak, konpromisoa agerian itxi dugu hauteskundeetan eta horri eta aurrera egiteko eta konfidantza hori indartzeko basauritarren aldean eta aurrean hor daukagu eta konpromiso hori agerian itxi nahi dut.